Esta Laura que, ¿no? O sea, ni que sea como que va, Laura, aquí vivía la gente muy chiquilla aquí. Batzuek hasiera hasieratik hemen izate, eh? Baina batzuek hasieratik izate eta berrik agertzen. Eta badirudi hau ere justo xamak ez zaigula ja. Problema hau konpontzia ez da zaila. Zaila izaten da beste ez dutxik egonezke. Ba beti bezala, bi talde, euskal musika horrezkari talde da, eta kapuko beste da. Eta denek badakizute ez, nolata, lehenengo taldea kaso honetan bertakoa den laguna, eta ez bertakoa euskal herri nolik, eta kaso izokoa. Eta hoi hartu da batiak, eta hoxeta, hoxeta nirenean, ez zarbinak hemen. Eta hemen goa beste bat denak, eta gozatzen ez zinia. Oso hori honak, zinek abizia eskubu dutela. Eta gero bigarrena, ba, urrutia egiteagun, kaskuniatik, duduan, familia dugu. Eta guk galdua dugu, zenutresna bat, ezagutzeko ere, aukera pare gabe. Zarra bat egun ikasoan, ja, izakaila, dien berdu, esatzen dutela. Eta hori, beste digabe, ba, ondo pasatzen zuela, eta, espera, ba, hoxeta, hoxeta. Ahí, joven.
Mis jo fanak un gol, jo marx bat gol, beste un marx bat gol. Ta, bueno, ikusten da zen hori dute beste gain zego bakatu un zuen. Diga ber. Kutxina. Bueno, así.
Chilo. Achei que eu não ia saber mais. Thank you.
Salaberrian behartu zinien zuen. Oi, gitarra! Dene, zigo esan? Jo, barakusio, ez. Baite. Bueno, mi astela zei, astela zei. Bitartin da saio. Ni rotin, no? Ni bezala nasa baina pide dizua. Nik bai biar da lego, ne? Sige da, biar. Ibera, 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 ibera,
Ja njega bih ideala se ljubiti vam ono. Evo, kako da ova mačka, ova mačka? Kako da rija se tako? Ne, ne. Kako da napirio na hrmine? Čira da ih mojeg napio? Ja nekog vidio. A što si mi jasno ga minjela, da ga mi jasno.
Yeah, hang on. So much for me, I Thank you.
Non ho potuto
Thank you.
un poco más. Pero se ve así un que yo, porque yo te estoy viendo.